amaiera emango diogu hasiera gaurko saioari, esan bezala, asteazkena da, eta Euskal Herriko eskola gehienetan eguna arrunta izan da. Gipuzkoako ikastetxe batean baina, ezohiko jolas ordua izan dute. Itxas ukituko atsedenaldia. Begira, begira. Ondo jaingo duzuen bezala, Berdel kanpaina betean gaude, eta gaur Berdelari buruz utzi egin behar dugu, baina baldakizuen on, ikastola batean hain zuzen ere, Getariako ikastolan. Begira, zenbat jarraitzaile dituen gure saioak. Hemen nolabaita uztartzen ditugu, ba, ofizio oso zaharra dana, arrantzalen ofizioa, eta gure bueno, belaunaldi berriak, ez, hemen Getariko ikastolan. Eta bueno, guretzako nolabaita bertatik, arrantzale bertatik sortutako ekimena oso garrantzitsua da, eta nolabaita babestuko dugu ba, gure indar guztiakin. Ez? Baldala, laurte, egin joan olako umiai Berdela sukaldariak, harriko sukaldariak eskaini zien. Eta, bueno, ez ziok gaizki umiai Berdela jaten ematetik aparte, ba, pixkate arrantzale bizimorua eta pixkate gaztia irakutsi ez da. Hemen dik arrantzale matateatzeko helburuik? Zeratik ez, igual. Etorrak izu nian lanare bat ematik beharko ipa, eh? Gaita zan, lehorri edan ez zio lanik, itxasua beharko ipa bat ematik. Pili, eta kompainitza egun hor, gorra izate? Gorra ige hemen, azalat ezurrak entzen kontrako estorrian zartu gabe, hori hori. Sekretua, bueno, fresko-freskoak guk ekarri deun bezala, eta parrillak zua bere puntuan egon berdula. Gatza pixka bota, kelepario guk ez deitzen dion likido famoso horrekin ondo mantendu, eta listo. Kelepario horre sekretuare, bai guztet ez da? Bai, sekretuak hau, baina hemen bakoitza lau jatetxe gabe momentu honetan, eta bakoitza bere sekretuak hau. Azkenean daka olio pixkat, limoi pixkat, eta ospinare pixkate badaka, eta bueno, gehor, kantidadiak norbean nahi duen bezala. Zondo, handik ezak eta txinan jaten duen ez duen jaten, baina hemen baina bentana desietzen dara jateko. Honen helburua aurten izan da, ba, agenda hogeita baten barnean, ari gara elikadura jasangarria lantzen. Eta egin dugu ba, jangelan azterketa, ba, ze janari diren, nungoa diren janari horiek. Eta kofrariak oain dela urte pare bat eskaini zigun aukera ba, Berdela promozionatzen nahi zirela. Eta nahi zutela eskolako umeak ere ba, arrain freskoa ere probatzea eta gozatzea. Eta bueno, ikusi genuen aukera politia zela eta aurten eskaini digutenean ere berdin egin dugu. Berdelari buruz marrazkiak, egin ditugu marrazkiak, eta marrazkiak margotu, eta Berdela zer dan, da arraine hori ezagutzeko, ba, pintak eta edo, margoketa lan egin dute. Gero, ja, lehen hezkuntzan, ja, musikako irakaslearekin, ba, Berdela eta zehatzitxarroa eta Berdela abestia entzaiatu dute, oan txistuz jo behar dute, eta baita ere promozionatzeko bideo batzuk eman dizkigute. Bueno, Manu, egun hon. Egun hon. Ze martxa? Hemen txe, pelian. Kliente oso berezi gaur, ez da? Bai, egiteko eskolantzako umientzako pixkat, emateko, a ber, bihozetik gan. Bera, neko gerra zabaduka. Berdela, primareko generoa da eta temporadakoa eta ez du, bestira hondi ikan. Pixka beretu eta... Gatza eta lehenbizi bota eta ole? Bida, besteik ez dago. Geo buka eran, ze botatzen jozu ez, ez altza mota? Alino pixkat, baina zimaz. Josu Aldo? Bai, kristalera! Itxen jate alde, garrate. Bai! Berdela. Hacemos kuado. Goxua, teharra. Itxen bate harra jate alde zuen. Bai, asko. Ze harra jate zuen. Edo zein. Adibidez? Sardina. Ta itxen harra jate alde? Ez gutxi. Ze jate egitxan? Aragia. Patatakin. Ze mat harra klase ez hau zeitu? Esta bat. Berdela. Ta goxua aldo. Teharra. Itxen harra jekatea lezo? Bai, batzutan. Ze harra jekatea dituzu? Ez dakit. Denetik. Gaur eskolan, Berdela jatiaz gain zein dezue? Ba, pelikula bat ikusi eta... galdera batzuk indizkio arrantzale batzuk eta ez dait. Pelikula ikusi. Bideo txiki batzuk ikusi. Eta niru arrantzale torri diez. Bizi modu ez da bat ere erresa mundu alde honetara sufritzera, baina gozatzera ere etortzen gara. Eta baldak izue zein den, gozatzeko modu honenetako bat hemen behintzat Euskal Herrian parrilla. Parrilla eder bat, orain bezala zahardo trago eder batekin. Geta jan, ikeragarri guztora, Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean. Hau inazio, eh? Ega.